Urrengo kursoan, beste ikastola bat, itxaroten zeuden, beste 4 bat urtean edo, Arizko ikastolara joan nintzen. Ez dakit zat Basaudin dago. Basaudin, bai, Aritz, bekoa. Hori zen obreru mugimendu bat, bertako parroko ezagutu dan abaderik konprometituena. Zamorako taldetik aparte hori izango da segurazki, Don Fernando Barkin, bere ama Garaitarra zen San Juan ingurukoa. Eta hori bera zegoen konprometituta, oso konprometituta obreru mugimenduarekin ari zen, bandasko greba luzeetan eta konprometitu zegoen. Kontatu apur bat bandasko greba nik ez nuen zuzenean ezagutu, baina banda zen enpresa bat, Arizko partean zegoena, eta hor egon ziren komisiones obreras-etako sindikatuak egindako, nik ezagutu dudan borrokarik luzenetaikoa, enpresaren barrutik urten gabe obreroak burrukan 3 hilabetetan. Eta kanpotik euren familia, euren beste kide batzuk eta euren etxekoak eta egin zuten sostengu elkarte mugimendu potente, indartsua, oso indartsua. Horregatik iraun zuen 3 hilabete, hala ere urten behar izan zuten, fitxatuak izan ziren 5-6 buruzagi moduan, eta kartzela sufritu izan zuten Ibarrola pintorearen anaia bat Josu, Basauri bizi zen. Gero Bitor Suso, batzuk ezagutu nituen zuzenean, haien etxean da. Egon da eta haien umen irakasle izan nintzelako gero. Bandaseko greba egin eta segurazki urrengo urtera edo urte bira, ez dugu goratzen noiz bandaseko grebarena. Eta hor joan nintzen ni Arizera, orduan ezagutu nuena izen zen, bandaseko grebaren ostearen gogortasuna, gogorkeria hori estatuak egin ziren persekuzioa, juizioak eta horiek ezagutu nituen nik. Eta haiek kartzelan egon ziren sasoia ezagutu nuen, zelan euren emazte eta euren txekoen artean da, zelan antolatu zuten familiari laguntzeko babes taldea edo etxerik etxe joaten ziren produktuak eskatzera, antolatzen zituzten diru-bilketak, Eleizak, ikastola egon zen Eleiza horrek, Don Fernandoren bitartez, egiten zituen Eleizan bertan koletak, obreruen familien alderako. Don Fernandoren mesak normalean espioitzaz betetan, guarda zibile kamuflatuz beteta eta egoten ziren, oso gainean zeuden beti. Eta ikastolak ere eukizuen bere persekuzio hori, ezta? Eleizaren lokaletan kokatu zen Arizko Basauriko lehenengo ikastola. Eta ni horra joan nintzen, 79, 70 kursoa lehenengoa, 70, 71 bigarrena, 2 kurso egin nituen. Oso bibentzia ederrak ditut, herri horretan ezagutu nuelako, nonbait Julenen inguruan ikasi nuen konpromisoaren plasmazioa, ez? Izugarria berestu ninduena, bizi guztirako. Hor jazegoen
batekin ikasi banuen konpromiso kulturala eta hizkuntzaren kontzientzia, Julenekin ikasi banuen Euskal Herriaren deskubrimentoa eta konpromiso sozial hori, Basaurin ikasi ahal izan nuen zer zen persekuzioa, duintasunaren borroka, obreru moduan. Ni ez dut astu behar nire aita espezialista 3. gradukoa obreru bat izan zela eta ni obreru familia batekoa nintzela. Eta gozea ez banuen pasatu ere, enbidia izugarri pasatzen nuela, besteek zer jaten zuten da zer jasten zuten ikusita. Beraz, markatuan nengoen horrekin. Eta niretzako oso bibentzia importanteak izan ziren, gerora bizitzan hartuko nituen konpromisoen jarreren aurrean, ez? Ederra izan za.